Bueno, ba, horrela joan, nik errezeta gainean goizuet, Ignacio bidalita bezala, Dana zehatz mehatz oso ondo bialdu dit, eta benetan eskertzen diot. Eta da, gulak, guk gulakin hobeto beratuko zen, baina gulakin moldatzen gara, oliba botatzen dira, eta piper beltza. Hortan, bota txorrota hon bat, eta jartzen dut, usteko, ordu erdi, ero marinatzen usteko. Bien bitarten, nik jarriko dena pistoa egiten. Esan bezala hori, pistoa, pisto berezia. Izango da, botako dugu kipulina, tomate pare bat dauzkator inditu dana zuritu, hasia kendu, eta gero txikitu, eta horiek erregosten jarriko ditut, eta gero botatzen diote beraiek martorria eta limoizuku pixkat. Azkenean, ospin olioa binagreta danez, hor dauka, martorrian bizi puntua eta limoia, hori da bere zentzua. Eta hemen merua, kriston mero zarra, beira, hau, Urritxeberriko lagunek ekarrita, guretzako, haze mero pusketa honek, beira zeagua dukan, Matizun musu bat, hau, olako arraik atatzen zaizu, ekusi alduzu inoiz entrenatzen, balerik eta olakoak eta... Balerik ez, baino, delfinak eta aizurdek eta, bai, tokatu izan zaigu, eta normalen gaina oso simpatiko gizatea. Ondo juten dira? Ba, ondo jutea, pixkaten, bai, hortxe jutea, eta egia esan, suertia bakau, arramundu hontan, entrenamentutan bati bat, itxasoa ateratze ganen, egia esan, egun gorrak izatea, oso gorrak, eguraldi txarra, itxasua, baina beste egun batzuk ez zoragarrik izatea, Kanpo ateratzea eta adibidez, serie bat bukatu ondoren gehatzea, pixkatatze den hartzea, eta biratzezu kostaldea, hau da paragia, nun gaude, askotan esan dugu hori, Eta bai paragiagatik, edo bai, arraien bat, eolako zerbait ikusi duelako, izatea aukera politak, pixka naturaz gozatzeko ere. Epa, lasai. Horrekin, truko ez dizu kontatu lehen, dena izaten dira, bai astintzen. Baina horre bere, zu esatela, gure zuen kirola gogorra bada, baina, azkenean, ez? Hola hartuta, ze paraje da politia entrenatzeko? Zuke ja esautu dituzu batzu? Bai. Egia zan, hortan ere suertia izan dut. Justo izan behar baldin badet, argi dago hemen ingurun bat Donostialdeko kosta guztiak. Oriotik Donostialea adibidez aurreko asteburun entrenamentu bat ingenun, Oriotik atera eta Pasaian bukatu. Eta oso eguraldi hona, 24 kilometro. Eta, paraje oso ederrak ikustia itxasotik. Beti ohituta gaude, kostatik itxasoa behiratzen, eta alderantziz behiratzen desunen, ezberdinat oso polita edo Getari aldea jute zeanen, eta ez da. Baina onartu behar dut, bai Santanderren entrenatzen unen, Santanderreko bahia eta bahiatik kanpora hor isla pare horretan eta oso nahastutzen da pixkat mendila eta itxasua, hango paisajen, eta egia esan oso polita da, neguan batipat, mendik elurrak inda daudenen da, itxasutik ikustezu, eta... Pikos, dana ikusiko dira. Dana, eta oso paraje polita, baino, egon ezen irutokitan, Urdaibaiko paraje hori, Estelu batzi ingurua eta inoizkunan, urruti igual, ez? Horrea, arraunen arrea ez geha jatu, baina bizitatzea bai, baina kanpo ateatze ganen, hor, Bermeo paren 10 kilometroa itxasun sartu eta La Gaviota deitzen da plataforma bat. Horreaino arraunen jun izan du geha. Eta hortik barrurantza zatozenen, bai Bermeon gehatu edo Mundakako herriraino sartu eta Urdaibaiko herri joriten desunen, edo Elantxo behaldera jute zeanen, hango akantilauak eta egitezan... Ogoinoko pareta zerra eta... Iruretatik bat hartu berko banuke, paisaje bezala, Urdaibai Bermeo aldeko paraje horiek akuratuko nituzke. Eta estropada bat, kontxa kenduko du, estropada bat, estropada eremu bat, esan dezagun. Politia gustatzen zaizuna. Treñeruko estropadei dagokionez, netzako Euriotarri jadanantzako nik uste talasi izan dela beti, xarma ondila eukidu beti Zarauzko estropada eremu bat. Eremua beragatik, ez polita dalako bakarrik, baizik eta itxasoak, ze itxaso mota bilatzen degun, oso gustokoa izatea arrolari jantzako, oso pista hona da, oso itxaso batzutan gogorra, bestetan asko erosoagoa, baina beti itxaso oso noblia. Eta asko gustatu izan du zaigun eremu bat izan du. Badaude, beste asko, baina bat aukeratzezko da nik Zarauzko pista hori
Zarauzko eremu hori aukeratuko nuke. Eta giro aldetik bez, Zarautzekoa politia da, ez? Horre, azkenean errepide guztia jendia hoten da, eta ikusteko ere publikoan dako behondo da. Gero gaina, abuztu erdien esaten da, ja demoral, pilpilean da honen, esan dizuten bezala oso eremu ona. Referentzion bat izaten da, normalen kontxara behira, ez? Prestigio handiko ikurriña da. Bai, bi egunetan izan dena, ez? Bai, eta arlolariok oso guztoko izate dugu hori, bai. Oso guztoko izate dugu. Eta giro aldetik? Kontxa izango da, giro aldetik argi dago kontxa dala zana, baino gero, liga barruan dauden estropetatik nik bi azpimarratuko nituzke. Bata, Ondarrubiko estropa da. Bai. Han espigoi hartan montatzen den girua ikusteko don gertutasun aldetik dagoen aukerak eta horrek erakartzen duen ambientian ikustet azken urteobetan markatzen duen estropa bat dala. Sale bezala disfrutatzeko. Bai. Eta bestia, eta ez da nian egon naizelako, baizik eta Orion Neonen balaxi ikusten nulako, Bermeoko ikurriña. Bermeoko ikurriñak bi berezitasun ditu. Bata, liga bukaerako estropa dala, eta askotan hor jokatzen da ja liga. Eta bigarrena, eremuak kokatuta dagoen bezala egoteagatik, estropada bukatu ondoren, paseillo antzeko bat egin behar dezu, remolkekin eta bar, portutikan eta portuko txoko guztietatik Bermeotik ateratzeko jendez gainezka dagoen pasillo batetik pasa behar zu. Bai estropada irabazi edo ez irabazi. Eta han sortatzen den girua bai uretan eta bai gio esatizuten bezala lehorren hortik lameraino dagoen bidezka hortatikan, nik uste hor bizitzen dana barrolari asko gustatzen zaigula, oso berezila dela. Oso, no? Bueno, hau, erregosten utziko du pixkat, eta behin egin da daukagunean gehiagik ez dute ingo, egia esan bere puntua zeukanarek. Gizta daukagunean, martorria, limoia botako du, eta gero ingo duguna da, merua. Bera jartzen dugu, azalan aldetik lehengo markatu, ze gero azalan nahi dugu kurruskari, eta gero, buelta emango du, eta haragien aldetik bukatuko du. Pero txakuloin zoragarri horrekin, barkatu, platera bukatu, eta jatea. Hau, balao. Nik uste, limoi pixka botako dugu bain. Bai. Nik piztu bati. Bizipoza emateko. Bizipoza, bai. Azkene, ospino olioa da. Orduan horretik, Hori Markel Irizarrak zateu. Bizipoz. Bizipoz. Zeran genuen hemen Markel Irizar. Atorra mutila, baina. Dena, eta ondo da bila esan diate, Bai. Nien eizagun sekula, badauka gogua, Baina, artista. Bai. Hemen bere errezeta bat egin du. Pizza bat. Bai, Baiko zaena? Askalo. Nutella. Nutellakin pizza? Horire gozo sali hau. Oso. Zan, Nutella eta ero emateko lan gainean zeukana. Gazta birrindua zala, koko birrindua gainetik. Eta, zaneo, originala ba, ez da gite, Londresen ero jano mentzuela, toki baten esan zian, hori indar dio. Bai, gaina, hemen kirolari noran entortzen dienen, danakin, pasta, arroza, eta holako gauzak egitea, oso batzu zate danak. Holako egite ditu. Eta berak esan, bitu, behar duguna da, berak esan zian gaina, temporada bukatu eta gero, jaten dituen. Hoi da. Hartu eta urtean ziar ezin dituena jan, hoi menu. Kapritxok, benetako kapritxok gordun. Eta oso politxate esan, gaina bakizu bera kontu kontari, eta jatorra, eta mutila. Bueno, hori listo daukagu, eta oin, gatza bota dio bi aldetatik meruari. Eta hau, bizi daukagule. Eurra. Gulak, marinautaia, badauzkagu. Pisto ospino olioa badaukagu. Eta bueno, biznesen juten bazate, holako gutiziak izango dituzu. Zu, biltzen joz, biznesen? Abioetan aski bili naiz, betire arraun konta batean, baina biznesen juteko aukerik edo etet izan. Baina, bueno, bidai luze bat inun, biznesetan, baina nahiko elegante izan zen, hor Emiratotako konpainia horietako baten. Zelanda berrira inun bidai bat. Zelanda berrira, Bai, 2010 urtean, eta 20 bat egun pasan itunan. Arraunketako munduko txapleketak han jokatzen zian urte hartan, azaroan zian, eta aitzaki horrekin, Andriai komenzitu nion da bakarrik araxe junitzen, bai. Eta 20 bat egun pasan itunan, pixkat ustartu nuen turismo eta arrauna, eta bidaia bestek ikustira dio abioi, eta hila 30 ordu izan zian, eta bai, Zelanda berrian nik ikusi dut. Nahiko janda ean inun abioietan, bai. Aurten asmoan eukan juteo, eta
laburrena motzena 20 ordu, 24 ordu uste dut zela, Bai, nik inuen batzen naiz, aurrena Londresea, Londres Dubai, Dubai Brisbane Australia dela, eta Brisbanetik... Zinen galdu bitartean? Oplanea, eta ez ginen galdu ez, Ondo bolatzen naiz bakarrik, Bai. Eta inglesa txapurreatu bestik izte egiten, baina ondo bolatzen naiz. Bakarri da honean bat moldatzen da. Ondo bolatzen naiz, bai. Inglesakin moixe, ni lotzen ematen niako, baina bakarri basade... Bai. Azkenen, nahi hori jotar batek erakutsi zin, Patxi Sarasuak, entrenatzaile izan zan nekin hasieran bai, eta harrek esatezun, hila zailo, euskeraz da ulertuko je, baina baldintza bazio da zer da, diru eukiputxikun. Diru balimoak apoltxikun ulertuko je, eta hola xibiltzek ina bai. Ni gertatu zait, Alemanin da 18-19 urtekin, jun eskalatzea Alemanikin, eta euskera zitzen egiten egin du. Jun supermerkatu eta oitlako bat, oitako bi, eta... Gaizkitzeiteko, Gaizkitzeiteko, hobeto, inglesa gaizkitzeiteko du, euskera, zain? Nik anaia bat, eta andoni, urte oso bat aventura tipo hola Australiara juntzan, urte oso bat anpasasun, eta hane bizitza bilatzen, lanak platera garbitzen dala, lorek saltzen dala, bestia egiten dala, eta egon zan jatetxe baten, garbitzaile modun, edo dana dalako egiten, eta konturatu zen, antzion bat, beti izatea induzenten bat, eta ez ziola tratu hona ematen. Eta orduan ingelesa etzun dominatzen, eta itzeitezunen kontatu zen parrit ez ziola. Eta orduan, zer jo jarri zen, euskeraz itzeiten hasi zen, eta esatez zion, baino, motel ize uste, nik itzeiten ez da egitela. Nik baino que jo segitzeiten euskeraz, erderaz, inglese xioze, inglesez bakarrik hau den euskeraz beak, baino zer jo plantau da, eta ni balekin nundin atorren, ni munduko beste punta dinatorren eta indei barrabilik ez dizkiak ikutuko, eta kontu zibiliai da holako ze, baina esan zuneran... Esan zion, eharki ulertu ziola. Eta euskera garbi baten etzan da, eta eharki ulertu bentzion, ozeak, ze esan baino gehiago nola esan izan da kontua. Nik gertatu zitea Japonian, lasterketa izan non, eta 40 kilometroen erori, eta suerte txarrakin, sustrai bat, harrapatu nun zuaiz batekoak gorantza, punta, eta hau dena ireki nuen. Ireki, aberria... Baina, puskatuta ez zegoen, eta ospitalea eman, da medikoak inglesez tutik ez, ni baino gutxio. Hola, mediku Japoniara, eta japonez hitz egiten, eta nik puskatuta ez zegoela, eta bera radiografia makina erakusten zian, da nik ez apurtuta ez da hola. Zaurila dala, baina euskeraz. Bera japoniarrez da ni euskeraz. Hoi norbait sartzen da, da ikusten hau neuri euskeraz, da ez di japoniarrez da. Hau, puskatuta ez da, bera, moitu huiet, zauri sakona, hau garbitu pixkatu lan txistatzez da, nik esan edo, hau, grabatzeko moduan, no? Vale, ikusten zuen, merua pixkat lodia dala, hau ingo duna da, bera, utzizkea zuen 2 minutu, inin bar da, eta ez dela saioa bukatuko zaigu, eta ero platenean jarriko du, eta listo. Baina, ikusten zuen, ze pusketa, ikusgarria. Txulegarra. Aitor bezuti, jolan, jarri behar zen da, ni txikila naizela. Olako aurkezle bat izan ezko txorienean akabo. Kendo, Aitor, kendo. Txakolina aztu zait. Bira, hemen mostu dugu eta ez da izer da, txakolina ez dio bota. Horioko tokia. Bueno, haizu. Badago, ez, horioko erara, arraia jatia, bizigua, horioko erara, hori ja betiko eratzen da honon. Bai, bueno, bakoitza beria erakutsi behar du eta hori jotarrake, guria erakutsi dugu. Bai, hori hon, sukaldian, erretegi erra askua dauzkezu, eta bezlarik hobenak, hobena. Mendik agurba benitori, txorienera etortzen nahi baduen ematen, haizu. Eta arrauntzale amorratua. Amorratua, Ikia egunero entremetuk ikustitun, gizon bakarretakoa. Bai, oindi jarraitzen du, Bai. Eta gomendi horik eta holan eman baizu, Izketaldi honak eukitzitu elkarrekin, bai. Gaina, bueno, beste gauza askotan bezalaxe, pentsatzen dut, bere gauzak ikusteko modua nahiko ezberdina da. Bai. Eta bere iritziak edo adierazteko modua bere zila da, eta nik bintzat oso gustora jarruten ez biakin. Artista. Beti atatzen da zerbait hortik. Bai, hori bai. Zer kontatu horrekin, Bai. Egongo da, seguro, baietz. Bale, utziko pixka gehiago murrizten, ez dela... Hemen muskortuko dituk. Eta ero hemen, daukazu hor, bitu, nebezu joan irekitzen, kita emate dizute hor biznesen,
janda gero, hartuta hortza garbitzeko, eta hortan etia duka, Antifasa, bitu, nik argazkioa daukat, gure zuzendari jauna nun da, antifasa, lortu urtik, antifasa, hauek galtzerdi die jartzen. Hauek galtzerdik? Galtzerdik, gero. Bai, eta usai gabe. Hau da, antifasa hau da. Honen argazkioa daukat nik, zu pentsatu, zu, egazkinean zon, ez natzen za, eta zube zuzendari jauna onduan, hau, hola jarrita, begin. Eta hau hola. Amez gaizto, okerrenian, hori ez tezu imaginatzen. Ikusgar, bueno. Vale, hau listo da. Baina, kit de supervivencia. Hortza garbitzeko, belarrik tapatzeko, ni bezalako pelma bat aldamenen baleo, pixkatola kaso gehiagik eziteko, horrazteko ere bai, danetik handekazue. Hau ez tekiz da, zapata jazteko, eantzteko, Jaun, urrengo bidaia Zelanda berria baki zelan imerzu. Bai, business hori pratu berko dugu, A ver, zola. Aukeran. Bada beste zoze. Pixka garestixa, baina bueno. Bai, aurratuko dugu. Hoxe. Bai, hemen danetik hando, jendia guztua juteko kremak eta... Bueno. Bai, danetik hando. Bueno, eta baratxuri prehituak. Gainean. Eta hemen daukazue. Martorri pixka gota gaina, berde pixka. Hau ez da presila, martorria. Businesseko, plater bat, hau, dastatu izango duzu. Oiaskoa zegoen, hau, ero oiaskoa, lako espezie arraro ematekin, ero lako, buken ningo bila neko txantxa indio eta. Nahizen agoratzen zenan zan hau gainean, ero, hau, komeniko dana pixkatolan hartu gainetik. A ver, batko dugu. Bueno. Justo, bizia. Bueno, Ignacio, zure platera hobetu indu pixkat hemen, nik uste dut. Hombre, arraia ere merua fresko ekarri dut, eta... Nik abioikoa ez nuporatu, baina hau izugarri jau, No, bai, ez? Bai, hau... Bai. Arraia, merua, ni behintzat, merua eta sapua izango da, igual gehien ustez ezkian arraiak. Errezkatea, enbazu gutxi dekaen arraiak dira horiek, bai. Tako honak hartuta, bai. Ikusgarria. Bueno, eta urten, ez dizu galdetu, temporada ze asmon bat erukin gozu. Ez da, salsamendi jauna ez da holan elmugak ero, elburuk jartzen ditu noitakoa, ero jarri behar da. Beti jarri berdia, baino nik uste elburuk jartzeako bi konzeptu daude oso argi euki berdianak. Bat, ni bintzatala ikusten dut, humiltasuna eta ambizioa. Bi horiek kombinatu berdia ondo. Humiltasuna esaten ez denen da norbeak jakin berdu zein dan nondik datorren da noa junei dun. Hori jo, oantxe, nondik datorren da lehen gorteko emaitzetatik, zein dan da, urten eratzen daigean talde hau, eta noa junei dun argi euki berdu, ezta? Eta batzutan hori asumitzen eta argi eukitzen ez da reflexio erreza izaten. Nik uste onartu behar dola oso zaila dola estropak irabaztia, banderetatik oso urruti ibili dela hori jo, azkeneko urte horretan, azkeneko urte honetan, barkatu, eta horrei buelta eman nahi ditu. Hor datorrean bizi joan ze puntu hori, urte guztiko, neuko eta udaberriko lan hori humiltasun eziten egea, baina mendik aurrea gure buruai ezigitu berdi jau, eta bizi jo eki berdeu, hobetzen juteko. Irutze zait, gure buruai obligatu berdi jaula, horrezko txandako benetako talde bat izaten, eguneko unen, hortik inoiz jetxi gabe, eta hori lortzen badeu, beste gauzetaz hitz egiten hasiko gea. Ze nik uste aurreko pausu eman berdala hori dela, eta onartu berdeu humiltasunez, momentu hontan, ez gehala hoen dikan, edo ez dela demostratu alagean ikan. Nik uste izango gehala eta izan berdeula, baina hori demostratza dunen, beste gauzitaz hitz egingo deu. Ta nola ez, ilusio handia ingoli dake, nik beti hasieran esan dugu bezala, setiembreko estropa horietan gustatzen zait nire taldiak bere honena erakusten, eta ez dakit ze lortuko deun, baina nire erronka da gure bertsiorik onena, fallorik gabe, irailen ematia. Eta horrekin, aber ondo bukatze deun. Eta indako guztia, nik personalki bintzat, eskaintza udara aliatu horretik, garbi dakatzeni eskainiko joten aurten ingoeten guztia, urtero bezala esango nire maztiak emateiten bezagabe ezinezkoa litzakela ni arron mundu neotia, baino bereziki aurten lehen aipatu izut amak esan zidanak esan ez balidake garai hartan ez nitzala rolari izango,
eta berari ere beti eskaintzen dio, eta bereziki aurten, aurten otsailean utzi digu aita Jose Antoniok, eta irabazi galdu, bigarren, hirugarren aurrena ingoeten dana, betire behai eskenia izango bat, eta horrexigatik topa ingo dugu antxe. Eta ber, hori jotar guztik arro sentitzegean aurten udaran ite duenekin. Topa. Topa.